Fermin Munarriz kazetariak idatzi eta Garak argitaratu du. Egilearekin batera, Iñaki Soto Garako zuzendaria izan da aurkezpen ekitaldian. Horrelaxe esan dute aurkezleek liburuari buruz. Arnaldo Otegik aurrenekoz kontatzen ditu gure herriko errealitatea aldatu duen eraldatze prozesuaren barneko goraberak. Euskarazko argitalpena azarorako salgai egotea espero dute. Goratzen naiz momentu batean, itzin genuen, zertarako behar den ausardia gehiago, edo gerrarako edo bakerako. Eta berak erantzun zidan, eta gazteleraz dago, esaten zuen, lo que exige una valentía extraordinaria es ser capaz de modificar tus propias posiciones políticas sin renunciar a tus propios principios. Arnaldo Otegik Logroñoko kartzelatik eginiko honelako hainbat hausnarketa biltzen ditu Fermin Munarrizen liburuak. Azken 7 urteetan gertatutakoaren errepasoa egiteko giltzak eskaintzen dituela dio egileak. Eta zer gertatu den ezker abertzalean eta zer gertatu den Euskal Herrian, horren ondorioz. Biktimei eskatutako barkamenetik haratago doa Otegi. Esparru horretan bertan, Otegik gauza gehiago esaten du. Gauza gehiago eta bain zuzen proposamen gehiago kaleratzen ditu. Politikaria energiaz beteta topatu duela dio, ideia freskoak dituela eta horrek proposamen zehatzak egitera daramala. Proposamen berriak biktimen inguruan eta baita etorkizuneko itunetan ere. Batez ere jarrera bat. Baina hori, erakurtzeko dago. 550 galdera dira guztira, komunikazioa eten ez ezaten, era sekretuan iritsiarazi zizkion idazleak eta Arnaldo Otegik eskuz idatzita erantzun. Jerry Adamsen hitzaurrekoarekin, bihartik aurrera, salgai egongo da El tiempo de las luces elkarrizketa liburua.